banaketa ospatuko dugu. Nafarro Oinez jaiaren antolatzaile den ikastolaren elkarlanean. Aurten, tuterako Argia ikastolaren laguntzaz, alegia. Argia ikastolako lehendakaria den Maru Erizek solastuko zaigu jarraiak. Leon guztioi, ongi etorri ilustratzaile eta idazleak. Ongi etorri gonbidatuak. Ongi etorri ona hurbildu zareten guztiak barkatu. Jul kanpainako sari banaketak Nafarra Oinez antolatzen duten ikastolen herrietan ospatzen direla jakina da. Eta Argia ikastolarentzat ohore bat da 2019ko Nafarra Oinez antolatzea. Gure laugarrena. Urtea aurrera doa. Pertsona askoren proiektu erraldoi baten aurrean gaude. Ikastolako komunitatea osatzen dugun guztiok eta proiektuan modu ezberdinez laguntzen dabiltzan eragile guztiek osatzen dugu. Heziketa euskaraz. Ikastolaren helburuetako bat izanik, irakurzaletasuna sustatzen duen Jul ekipen honek bere biziko garrantzia du guretzat. Garrantzitsua da ekimen honen parte izatea eta Argia ikastolak bere ekarpena bertan egitea. Irakurketarekin amets egitea ahalbidetzen dugu. Errealitateko egoera ezberdinak bizi ditzazkegu. Historiaren tunelean murgil gaitezke. Gauden tokian gaudela, bidaiatu dezakegu. Pertsonaia ikaragarriak ezagutu ditzakegu. Ilustrazioaren bidez identifikatu gaitezke. Hitzez hitz, marrazkiz marrazki, ezi eta bizi. Irakurri, amestu eta gozatu. Izan argi. Mila esker eta zorionak saria jasoko duzuen guztioi. 21 urte abian jarri zuen ekimena da. Euskal Herriko ikastoletan oso kutxuna da proiektua dugu. Ikasleak ilusioz betetzen duena. Urtez, urte, partaidetza zenbakiak deigarriak dira. Hoiek eta gure egitasmoaren beste hainbat daturen inguruan, mintzatuko zaigu Nafarroko ikastolen elkartearen lehendakaria da Elena Zabaleta. Eta arratsaldeon denei, Jul 21 edizioaren sari banaketara, Irenek ongi aipatu duen bezala. Zorionak eta eskerrik beroenak urtez urte halako ekimena gauzatzen laguntzen gaitu zuen guztiei. Zein da Jul sariaren helburua? Euskarazko irakurtzeko zaletasuna sustatzea. Nola? Era oso originalean bitartez. Izan ere, haur eta gazteek gustoko dituzten euskaraz idatziko liburuak eta liburu horien ilustratzaileak aukeratzen dituzte hauteskunde literario hauen bidez. Aurten, Jul literatura hauteskundeen egunean 3 eta 6 urteko bitarteko 52 ikastoletako ikasleek parte hartu dute. Bere parte hartzea botoa ematen adierazten dutelarik. Bai paperen bidez eta gaur egun teknologiari berriz esker, botoa e-mail edo elektronikoari buruz. Aurten, liburuei lotutako 15.800 boto inguru eta ilustratzaileentzako 7.300 inguru jaso dira. Ez dira datu makanak. 3 seme alaba ditut, Jone, Arantxa eta Mikel. Nere etxean, egunero bezala afaltzeko tenorean, zer egin duzu gaur ikastolan, galderari, erantzuna eman zioten. Ama, gaur Jul bozketa izan dugu ikastolan. Eta ondotik, 3 artean, izugarrizko solasaldia sortu zen. Txikiena Mikel, lehenbiziko mailan dago, lehen hezkuntzan, eta aurten izan du lehenbiziko aukera parte hartzeko Jul bozketan. Beraien artean sortu zen solasaldia, ohartu nintzen ze goxotasunakin eta ze gustuakin eta nola gozatzen duten egun hortan.
Zer liburu buzkatu duzu, Mikel? Galditenzion Arantxak. Eta zu, Arantxa, berriz, ze marrazki edo ze ilustratzaile gustatu zaitzu? Jone berriz, ja 13 urtekin, errantzaben ungi aski. Ez balimada irakurtzen, Jul kanpainan ez da botoa eramatena. Zenba gauz ikasten diren Jul kanpainarekin. Euskaraz irakurtzeko zaletasuna, marrazkiak edo ilustrazioak estimatzea. Zertaz ez, akaso hemendik urte batzutera, beraiek izango dira idazleak edo ilustratzaileak. Bozkatzeko prozesu demokratiko bat nolakoa den txiki-txikitatik bizitzen dute. Eta azken honten hain murgilduta bizi baititugu hauteskunde garaiak, Mikelek Arantxari errantzion. Arantxa, zibar dute gaur eta txotamatxo. Ba, Mikel, ongi ulertzeko, gu Jul kanpainan bezala egiten dugun bezala, ba norbait aukeratu, baino ez galdin nor edo zer, nik ez dut ulertzen. Guk Jul ikastolak aintzindariak gara zenbait eta zenbait arloetan eta esparruetan. Gaur ageri den bezala. Akitu aintzinean, eskerrak eman nahi dizkiot Eusko Jaurlaritzari ekimena aurrera eramateko ematen digun laguntzagatik. Mila esker guztiei. Eta orain ikus dezagun nola joan zen bozketa eguna. Arratsaldeon eta eskerrik asko lehendabiziko gauza. Ongi etorriak denak eta mila esker ikastolen elkarteari. Beste urte batez konbidatu izanagatik gaur konpartitzeko. Festa, azken batez festa eguna polita da, ospatze eguna polita da, eta irakurzaletasunak badu non bilatu bere kokapen estrategikoa. Jul sarien honetan badu behintzat jomoa importantea. Egia esateko, lehenik eta behin hori bera egin nahi dut, zoriondu nahi zaituztet. Elena Zabaletak eman dizkigu datu zenbait eta klabe batzuk importanteak, egindako lana eta esfortzua aitortzetik beraz hasi nahiko nuke, zinez beste urte batez ere bikainaritu baitzarrete. Eta horrek meritu handia dauka. Euskarara ekarritako liburuak, euskaraz sortutako irakurketak eta ilustrazio bikainez kontatutako narrazioak komiki formatuan, 20. irakurzaletasuna sustatzeko ekimen zoragarri honetan murgilduta. 3-16 urte bitarteko neskato mutikoek irakurtzeko itxura landu dezaten. Letrez busti daitezen eta gorriak pasatzen, abentura eta historio zoragarriekin diverti daitezen. Zorionak zinez, urtero ekimena antolatzen aritzen zareten hoi, eta ikasleekin batera irakurketa partekatzea tokatzen zaizuen irakasleei eta familiei ere bai. Urteroko errutina bilagatzen ari da, komila artean hemen jarrita, ze hori berazioen Jul ebaluazioan jasotzen zen balorazio ezberdinen artean, batek, hori zioen. Eta horrek izugarri posten hau, hainbeste mugikor, hainbeste pantalla, eta sare sozialen garaian, liburuen lekua aldarrikatzea inoiz baino ezinbestekoago zaigulako. Eta hezkuntza sistemak lagundu behar duelako, irakurketaren bitartez herritar kritiko eta askeak ezten. Are gehiago liburu horien gaia, ezin hobeto aukeratua izan denean, Aiton amonak hil egiten direlako, umeek etxe bat baino gehiago izan dezaketelako, arraro izatea normala delako, itxu izatea bezain beste eta maitatzen ikasi behar delako bai. Ikasi egin behar delako maitatzen. 15 libururen artean 12 euskal idazle dago, 6 emakumezko eta 6 gizonezko, datu interesanteak ere bai. Liburuak sustatu bakarrik ez,
zein errelato proposatzen diegun erabakitzea, zinez importantea iruditzen zain niri ere bai. Liburuek milaka istorio kontatzen dizkigute, izan letrekin, izan irudiekin, eta guztiek irakasten digute zerbait, eta laguntzen digute gure izaera eraikitzen. Eta honek guztiak jakina zer esan ezinbestekoa edo harreman ezinbestekoa dauka Julekin. Eskola jazarpenaren inguruko historia islatu zuen bere garaian autoreak Jul izeneko mutikoaren bitartez, eta horri aurre egiteko bullyingari, eskola jazarpenari, aniztasuna eta berdintasuna eta desberdina errespetatu beharra daukagu. Nahi ala ez. Gutariko bakoitza berezia dela jakinda alboan duguna ere onartu eta lagundu behar dugulako. Horregatik ere ekimen honek balio bikoitza dauka guretzako, eta hori ere azpimarratzekoa da dudik gabe. 1989tik unainoko ibilbidean, urtero 15 liburu eta 5 ilustratzaile aukeratzen dituzue liburu eta komiki onenen artean, sekulako liburutegia osatu duzuen ezkero behonde izuela. Eta jarrai bezala beste hainbeste irakurzaletasuna sustatzeko kanpaina honek. Eta nola ez, zorionak ondoren saria jasoko duzuen egile guztiei. Zorionak eta eskerrik asko. Miren Doiz artista iruindarrak sortutako saria jasoko duzue, ikusgarria, hortxe, eskuragarri, lan bikaina egin duzuen zuentzako. Ari nintzen Miren Doiz artistaz, berak azalduko dizue lanaren nondik norakoak, bere burua margolaritzat duen arren, margo eta pintzeletik gabeko artelanak sortzen baititu, bestelako begirada bat lantzen ikasi duelako, liburuen munduak berak laguntzen digun bezalaxe. Ezinbestekoa beraz, Jul, eta ezinbestekoak zuek ere bai, gizarte hobeago bat eraikitze aldera. Eskerrik asko. Jarraian, 2019ko Jul saria sortu duen artista nafarraren inguruko hainbat informazio emango ditugu, naiz eta Mariak hainbat pintzelada eman dituen. Miren Doiz, Iruñarra, Iruñeko arte eta lanbide eskolatik igaro ostean, Euskal Herriko Unibertsitatean arte ederretan lizentziatu zen. Da ondoren, Barcelonako Masana d'Arti Diseni eskolan bere ikasketak sakondu zituen. Duela urte batzuk Madrilen bizi eta lan egiten du. Hain gaztea bada ere, sari eta beka importantea jaso ditu, nazionalak zein nazioartekoak. Azkeneko arko Madrilen ere izana da. Eta esan beharra dago, egun hauetan Milanen ikus daitezkeela bere piezak. Miren Doizen lan nagusia pintura izan da. Bere zentzu ez tradizionalean, erabat pertsatuta, errealitatearen estetika eta gure inguruneera aldatzen duena. Bere lanen zati estenikoa izatera gonbidatzen gaituena. Pintura edatuaren edo pintura espandida delakoaren eremuan mugitzen da. Bereak ez dira betiko mihiseak, eraikin osoak, leku publikoak, garraiobideak eta eguneroko gauzak baizik. Duela 10 urte, baino zertxo bat gehiago, pintura instalazio eta argazkigintzan uztartzen dituen proiektuekin hasi zen lanean. Etxe paretak eta altzariak berregiten. Hoien gainean pintura akrilikoa pintatzen. Lan hoien azken katemaila leku horren argazkia zelarik zegokion biztanlearekin. Horregatik, Doizek Kuadros Habitados izena eman ziren. Azken urteotan, aurreko bere lanetan oso agerikoa izan eta espazioak eraldatzeko gaitasuna mantentzen duen arren, pintura jaia ikustezin bihurtzu da. Gainera, aurkitutako materialez, oihalez, plastikoez, kartoiez edota paperez osatutako piezak sortzen ditu. Ezoiko objektuak bere lan sorkuntzan. Pintura bera, baino ohikoagoa dan material bihurtzen ditu. Aurten, Moisés Pérez de Albéniz galerian erakusketa individualak egin zuen. Dejar de pintar, como antes lo hacíais en burupean. No Painting serieko pieza guztiek pinturatik etortzen ez dien osagaiak baliabide arraroak, aurkitutako materialak, oihalak, plastikoak, kartoia edo papera, ezaugarriko mugisa aurkezten dituzte.
Urtero antolatzen dugun artea oinez erakusketaren artista ofiziala da, eta orain erakusten dugun pieza aurtengo erakusketan ikusgai dago. Eta peana horretan ikus dezakezue Miren Doizek guretzako sortutako Jul 2019 garrengo osaria. Denak antzekoak izan arren, banan-banan eginda daudenez, bakoitzak bere berezitasuna dauka. Eta besterik gabe, jasartuko gea sari banaketan. Sari banaketarekin hasi aurretik, jarraian aipatuko ditudan idazleak, Jul sarituak badira ere, gaurkoan ezin izan dira gurekin egon. Steve Smallman, afaltzea etorri zen arkumetxoa liburuaren idazlea, Jeleke Reitken, Agura Itxona liburuaren idazlea, Judith Coppens, Mila bi etxeetan bizi da, liburuaren idazlea, eta Tina Meroto, Sorginak Errizkarraz liburuaren idazlea. Bijoa gure zoriona guztiei Jul sarituak izateagatik. Ikastolako ikasleak hurbil zaitezte. Hasiko gea 6-8 urte bitarteko kategoriarekin. Marcos, mesedez, etorri sari ematera. Arraroa, album ilustratuan, etxe batean dauden bizilagunen egoera raroak deskribatzen dira. Arraroa, estereotipoak alboratzeko humorez landutako proposamenak eskaintzen dizkigu. Eta horretaz gain, estereotipoen gaineko gogo eta egiteko aukera ere bai. Baina arraroa izatea ez da interesgarria. Album honen egilea ilustrazio lanetan oso ezaguna da. Baina kasu honetan, idatzitako lanarengatik saritua izan da. Zorionak eta ongi etorri, Ainara Azpiazu. Uste galderaren bat daukada. Entzuten da? Bai. Zorionak. Zer erakutsi izan nahi duzu liburu honekin? Oso sakona. Erakutsi izan nahi dut, batzuetan iruditzen zaigula ondokoa arraroa dela ezberdina delako. Eta erakutsi izan nahi dut, denok gerala ezberdin beste norbaitentzako, eta hori oso gauza ederra dela. Ezberdintasuna ederra dela erakutsi izan nahi dut. Sei-zortzi urte bitarteko kategorian, Tontolapiko liburua saritua izan da. Gaur egun, eskola jazarpena asko lantzen da ikastoletan, eta horretan, liburu honek lagungarri gazta dakiguke txikiak direnean gaia aztertzeko. Gai potoloak izan arren, batzuetan umorea erabiltzea oso gomendagarria da. Gehiago ere gure ikasle txikiekin. Tontolapikori barre egiten zioten aurrek. Tontolapiko, piko, ase mutiko, barre garrizko. Baina idazle honen beste liburu bat ere saritua izan da. 10-12 urte bitarteko kategorian 2 ditu. Martzelo Itxua liburua alegia. Martzelo hau itxua da. Hala ere, beste era batera ikusten du, liburuan irakur daitekeen moduan. Martzelok hain ondo entzuten du, hain ondo ukitzen eta usaintzen du, ezen begien faltan, badirudi ikusi egiten duela, belarriekin, eskuekin eta sudurrarekin. Pello Añorga, zorionak egindako lanarengatik eta saritua izateagatik. Igo mesedez, zure saria jasotzea.
idazlea zara? Ez dakit. Zer esan zizun, venga, idazlea izan nahi. Ni txikitan jolastu nahi nuen. Eta benetan, galdera hau egin izan diete eskoletan, zaila zait erantzutea. Ni txikitan zientzilari izaten nuen. Gogatzen naiz, drogei batera joaten nintzela eta hartu oiektu desberdinek eta haiekin lardaskatu eta sortzea gustatzen zizaidan. Sortzea gozat berriak. Eta txunituta geratzen nintzen. Eta egun batean hasi nintzen idazten eta kontatzean eta konturatu nintzen idazterakoan eta kontatzerakoan. Iristerakoan aurraren bihotzera oso ondo sentitzen nintzela. Eta hor aurkitu nuen benetako medizina bizitzeko. Hor, galdera erantzunez, esanez nik idazten dut eta kontatzen dut eta esperientzia horrek eta dinamismo horrek senti arazten nau biziago. Lapiko ditu dizute eta nola sentitu zara? Zuginez tontolapiko ditu dizute eta nola sentitu zara? Tontolapiko ditu dizute. Tontolapiko ez, bio txikitan gogoratzen naiz hemen oihartzungo jendea dago. Beste hitz zantar bat deitzen ziatela. Hitz zantar batez eta ura zen patatalorea. Bai, oihartzunen ez egite hemen zabalduta dagoen hitz hori, haze patataloria. Patatalorea, tontolapiko gisa da, sinonimoa izan daitekena, patatalorea, tonto bezala. Baina, deitu izan diate. Baina horri esker, egun batean, patata loretik jaio zen benetako lorea. Eta lorea usaindu eta esan duen, hau gozoa da. Mina, baina gozoa. Gustatzen zaizkile. Oraingoan, Urdaibaire bihotzean dagoen uharte batean gertatuko zaie misterioa kontatuko digute. Izaki mitologikoak, itsas gizon zahar bat, eta baita mapa sekretua ere. Beraiekin itsasontzira, igotzeko eta altxorra bilatzeko gogoa pizteko moduko historia. Liburu honen idazlea Ibon Martin da. Ibon, ongi etorri Jul Sarietara. Zu misterioa eta abentura gustuko duzu. Bai, betidanik oso gustokoak izan ditut eta ni zu zenbat urte dauzkaz orain? Ni 9. Ni 9-10 urtekin beti nengoen jolasten eta historiak imaginatzen eta nire ametsa zen altxorraren uharte bat bilatzea, edo topatzea eta altxorra bilatzea eta horin eta altxorraren uhartearekin lortu dut eta gainera lagun pila bat egin ditut zu bezala ikastola askoetan. Oso gustora eta mila esker. Saria ematera Iraide, hurbilduko da. Marimatraka ondo pasatzen duen aurra da. Pixkat bihurria eta baita aldrebesa ere.
Marimatrakeriak egiten ikasteko liburu paregabea da honako hau. Gu gara marimatrakak, iji eta aja, barre eta zala parta, neska pare aparta. Ana Jaka, igo mesedez zure saria jasotzea. Zutzik eta Marimatraka zinen? Nik uste dut aur guztiak izan garela marimatrakak eta helduak ere garela aurrak. Eta orduan aurra garen neurrian, marimatrakak ere bai, hori beti. Baina egia esateko marimatraka hauek, baina pixka bat formalagoa nintzen. Orduan aprobetsatzen dut liburu hauek idazten dudan momentu hori, marimatrakago izateko. Maxi operazioa liburuaz hitz egingo dugu. Honetan ere, kasualitatea, biki batzuk protagonistak dira. Txano eta Oskar. Abentura oso divertigarriak eta interesgarriak bizitzen dituztenak. Meteorito bat ikusi zutenetik, harri berde txiki bat telepata bihurtu ziren. Alagaina, nola da posible? Hortik aurrera, gertatzen dienak ezagutzeko Txano eta Oskarren liburuen abenturak irakurri beharko dituzue. Zorionak ipuin honen bi egilei. Enhorabuena, Julio Santos y Patricia Pérez. Por favor, acercaos a recoger vuestro premio. Kaixo, nola asmatu zenituen? ¿Cómo inventasteis esos personajes? Bueno, es una historia que da para un rato más, pero resumiendo así muy rápidamente, en un viaje que hace unos años estuve haciendo con mi mujer y mis hijos por el mundo, realmente, estábamos en una carretera argentina de estas que tienen 400 kilómetros y que cuando entras te pone un cartelito que dice llene su depósito, próxima gasolinera 300 kilómetros, pues aburrido totalmente conduciendo, aparecieron en mi mente una pareja de hermanos que se llamaban Chano y Oscar y que daban ganas de escribir para ellos y eso es lo que hice finalmente, empecé a escribir y de ahí salió. Gracias. Gara. Nur eta Hortzadar Txoria liburu bozkatuenarekin, hain zuzen ere. Bilboko jaiak direnez, Nurrek gurasoekin egin du plana arratsalde batean barraketara joateko. Feriara iritsi bezain laster, Nurrek ezin du sinetsi globo erraldoi bat, Hortzadarren koloretakoa, bere saskia eta guzti. Globoa zaintzen duen gizonaren gana hurbildu eta hortik aurrera hasiko da Nurren abentura, Hortzadar Txoria. Nurren liburuen idazleak ongi ezagutzen ditu gure Jul sariak. Toti Martínez de Lecea, zorionak, igo mesedez saria jasotzea. Liburu honetatik zein da zure zatirik gustukoena? Guztietatik? Baina, zen liburu, hau? Bai, hau. Zati honena? Gustokoen, hori izan da galdera. Dana. A ber, hori globoan bidaia. Globoan bidaia. Imaginatu, hor, zeruan, eta lurra ikusten. Eta leku berriak ikusten.
eta txori bat bezala sentitzen. Hori. 12 urte bitarteko kategorian arrakasta handia izan du. Haizeak pasatutako uda berezia izango da. Batetik, gurasoak elkarrekin haserre daudenez, bakoitza bere aldetik joango direlako oporretara eta ondorioz, haizea bere izeba eneritzen etxean geratuko delako. Bestetik, izeba eneritzek Saharako lagun batzuen alaba etxera ekarriko duelako, uda pasa. Souhaila. Oso historio atsegina, Souhaila eta haizearen artean gertatutakoa. Saharako itsasoa, liburuaren idazle, Lur Gallastegi dugu. Hurbil zaitez Lur saria jasotzea mesedez. Zorionak? Zergatik zure liburuek Afrikarekin harreman berezimena dute? Nik uste denok daukagula harremana Afrikarekin, ez? Alde batetik edo bestetik. Eta, Afrikan egon naiz delako. Herrialde horiek asko aportatu didatelako bizitzan. Eta bestetik ere, ez dakit esan beharko nuken, baina argitaletxeei gehien gustatzen zaizkien liburuak direlako. Ez du esan nahi beti Afrikaren inguruan idazten dudanik, baina egia da Afrikaren inguruan idatzi dudanetan oso arrakastatsuak izan direla liburu horiek. Horregatik. Eskularu beltzak liburua arrakastatsuena izan da aurten ere. Beire, ingelesa ikasteko udalekutara bidali dute gurasoek. Naiz eta bere institutuan gelako liderra den, udalekoan inork ez du aintzat hartzen. Baina Baba izeneko mutil misteriotsua agertu da, eta berarekin boxeoa ikasteaz gain babesa aurkitu du. Beirek udalekuan bizitakoaz gain historio gehiago ezagutu nahi ezkero hurrengo 3 liburuak ere irakurri beharko ditugu. Kastina, ikasbidaia eta iez izenburua dutenak alegia. Jasone Osoro, zorionak, igo mesedez zure saria jasotzea. Lehenik eta behin zoriondu nahi dizut, liburu hori idazteagatik. Eta bigarrenik, galdera bat egin nahi dizut. 3 liburu hori etaz gain, gehituko duzu beste libururen bat saga horretara? Nik eskerrak zueri liburua gustagatu zaizuela esateagatik, eta hona etortzea beti da plazerra gainera. Momentuz, 4 daude, eta onpiskat, nik uste dut parentesi bat. Biagala bildumak berak, baina bate daki. Sekula ez dago asmatzerik ez dakit. Ikusiko, zu nahi dozu? Bai. Tanak irakurritxea dazkazu? Bai, kontan eukiko ator bat. Batekin egingo dugu. Zer da ba maitasuna? Oso liburu berezia da. Batetik, idazleak poesia eta gazte literatura uztartu dituelako, eta bestetik, 2 novela batera direla esan dezakegulako. Protagonistak berezi eta misterixa, argazkilaritza eta poesia maite dituen neska da. Berezi, sentikorra, amestia, kritikoa. Misterixa berriz, musika talde batean dabilen mutila, bere zakartxoan bihozbera, humoretsua, solidarioa. 2 personen maitasuna, 2 sentimentu, 2 ikuspegi ezberdin, bat egin dezaketenak. Edo ez. Miren agur mehabe, igo mesedez, Jules saria jasotzea.
Eskerrik asko eta galdera bat. Zer nahiago duzu idaztea, eleberriak edo poesia? Badakizu, kontu honetan, ez dago erantzun finkorik ematerik, zer merientatzeko ere, beti ez dugu nahiko burdai azpikoa edo izoskia, batzuetan bata jateko gogoa dago eta besteetan bestea. Biak behar ditut, bata da eguneroko gia eta beste eguneroko ura.